Larunbat arratsaldea zen eta Rut eta Jose 6 eta 2 urteko neskamutikoak aitarekin joan omen ziren Kordobako parke honetara. Hori dio behin eta berriro Jose Bretonek hemen galdu zituela seme-alabak. Baina hasieratik bai umeen amak bai poliziak ere susmotxarra hartu zuten, haurrak desagertu aurretik Breton eta emaztea banantzeko tramiteak egiten ari baitziren. Él es un asesino y aunque no se encuentren los niños, él los ha matado y los ha ocultado en algún sitio. Umeak bilatzeko lanak Estoldetan, Ibaian eta Aitona Amonen etxaldean ere egin ziren. Umeen arrastoa galdu eta 14 egunera epaileak Breton kartzelan sartu zuen seme-alaben desagerketa leporatuz. Berehala hasi ziren herritarren protesta, manifestazio eta elkarteratzeak, bai epaitegien aurrean, bai kartzela aurrean, baita Las Quemadillas etxaldearen inguruan ere. Izan ere, han aurkitu zituen poliziak errauts susmagarriak. Animalienak zirelakoan baztertu egin zituzten 11 hilabete luzetan, baina Pako Etxeberria forentsearen lanak hipotesia hau guztiz ezeztatu du. Huesos quemados, humanos y de niños. Las Quemadillasen aurkitutako errautsak ume txikienak direla diote forentseek, aurkikuntzak guztiz buelta eman dio ikerketari eta kasuari. Orain umeak desagertu eta urtebetera Jose Breton kartzelan dago seme-alabak hiltzearen akusaziopean. Gaur arratsaldean Kordobako herritarrek berriro ere justizia eskatuko dute.